Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Donostiako Zinemaldiara. Hoy tenemos con nosotros a la actriz Mario. Gaur gurekin dugu Marion Kotila ertantzezlea, edizio honetako Donostia saria. Pentsatzen dut galdera asko izango dituzuela, beraz, nahi baduzu eskualtxa eta galderak egin. Pixka bat itxengo dugu argazkiak bukatu arte, barkatu. Bueno, argazkiak atera bitartean, esan ohore handia dela Marion gurekin hemen eukitzea, eta etorri aurretik etorri naiz pixka bat Marion Cotillarren filmografia begiratzen, eta zinemaren azken hogei urteak laburbildu diteke bere filmai jarraituz, June, Leven Ferrara, Lucille, Apsila, Lilovik ere, zakitondo auskatzen, Michael Mann, Christopher Nolan, Bian Canet, Steven Soderbergh, Garden Anaiak, Leo Carax, benetan harrigarria da zenbat lan egin duen, eta privilegio handia da bera hemen izatea. Pixka bat parafraseatuz bere esaldi bat, egia da aldaketak daudela hirian, ze hemen dugu gurekin. Pasa gaitezen galderetara. Kaixo, zer modu, zorionak sariagatik eta zure lan guztiagatik. Nik bi galdera egin nahi dizkizut. Lehenengoa, ze gogoratzen duzu zure hasieratik? Gaiz okerez banago, hainbat telebista sailetan izan zen, hainbat ataletan. Eta bigarren galdera da, gustatuko litzateke jakitea, Oskarra irabazi zenuenez Edith Piaf antzesten. Zure ustez, Oskarra irabaztea behar bada aldez aurreko denbora bat eta aurrengoak ari zuen zure bizitzan. Nola interpretatzen duzu Oskarra zure bizitzan? Nola hartu zenuen? Nire hasierako gogorapenak, pentsatu nuen horren besteko suertean neuela telebistako plato batera edo zinema filmatze batera joatea. Artista baten hasieran guk kolaboratzen dugun jende horrekin, hau da, ateak irikitzen dizkiguten oie gure munduan, gure ogibidean oiek oso momentu garrantzitsuak dira. Eta pertsona oiek garrantzitsuak izango dira bizitza osoan guretzat. Beraz, hasiera antzezle batentzat, eta karrera osoa oinarritu egiten da gainerakoen gogoetan. Gainerako gogo horietan oinarritzen da, eta baita ere zinemagile batek proiektatuko duen horretan zure bitartez. Eta aukera emango digutenak gure burua aditzera emateko, adierazteko, eta zerbait adierazteko ere garrantzitsua dena, eta existitu beharrekoa. Beraz, oso oroitzapen onak ditut. Gogoratzen naiz ere, batzuetan ere estuta larri biltzen itzela. Estua zu momentuak ere bizin dituela, ze gauzak ondo egin behar dira, eta zuk gauzak ondo egin nahi dituzu. Eta hori beti nire bizitzaren parte izan da. Film bat hasten dudan bakoitzean, sekula ez dakit, beti bete egingo dudan espero dena, presio hori sentitzen dut beti beraz. Karreraren hasieran, askoz gehiago. Eta bigarren galderari erantzuteko, bai, egia da. Egon da aurreko garai bat eta ondorengo garai bat Oskarrarekin. Ze ireki egin zidan zinema internazionalago bati. Batez ere zinema ingeles eta frantziar bati. Amerikarrarekin ere bai. Ni film amerikarrekin hasi nintzen, film anglofono asko ikusten dituen gaztetxoago nintzenean. Eta ametsa egiten nuen, edo nire herrialdetik kanpo lan egiteaz. Eta zine hori nire kulturaren parte zen. Eta hainbeste zuzendari ere miresten ditut Ipar Amerikarrak direnak, eta Oskarrak ateak irikizizkidan,
pertsona hoienganako ateak ireki zizkidan. Eta horregatik, ametsa zabaldu eta biderkatu egin zen, eta modu handiagoan lortu nuen amets hori betetzea. Marion, zorionak Donostia sariagatik eta hain gazte jasotzeagatik. Egia esan zure karrera zoragarria da, asko lan egin duzu eta oso ondo. Galdera da, nola lortzen da arrakasta izatea zineman, bizitza pribatua alde bat utzi gabe, lanarekiko adiktua bihurtu gabe, bizitza bat izanez? Nik uste dut gaur egun garai desberdinetan bizi garela. Konparatzen baldin badugu 40 edo 50 urteekin, garai hartan izarrak fabrikatu egiten ziren. Eta nolabait, familia bizitzaren nolabaiteko okazioa zegoen. Baina gaur egun, aitzitik, familia bizitza ospatu egiten da, oreka bat sortu da, eta inork horrela nahi badu, aldi berean bizitza pribatu bat izan dezakegu, familia bizitza bat. Eta bizimodu horrek elikatu egiten ditu antzezleen desirak eta hainbat pertsonaia egiteko gogori. Ez duzu bizitza normal xamar bat bizitzen, nik enuke inspirazioarik lortuko, nuke ere desirarik edo nahiarik aurkituko. Eta hori sentitzen dut, plato bateko nagoenean, eta pertsonai urrunak aurkitzen ditu denean niri izateko moduan. Eta nik horrela nahiago dut, zenbat eta desberdinagoa izan nire pertsonaia orduan eta gogo betetasun handiago aurkitzen dut nire lanean. Eta gainera esango nuke, antzezlea izatea gaur egun, eta karrera bat duzunean, eta proposamenak jasotzen dituzunean, lan proposamenak, egia esan luxu handia da erabakitzeko aukera izatea. Hau da, aukeratzea eta erabakitzea lan egitea edo ez, erabakitzea lan egin nahi duzun pertsona honekin edo bestearekin. Eta niretzat oso garrantzitsua da hori ospatzea, aukera gaitasun hori ospatzea, eta horrek ere uzten dit nire familiarekin denbora egoten. Beste batzuek berriz lanera joan behar dute egunero. Eta ondorioz luxu handia da niretzat, antzezleok dugunok. Kaixo Marion, hemen zorionak zure Donostia sariagatik, ondo merezita. Joan den egunean ikusi nuen legenda elezahar baten hileta Jean-Paul Belmondo. Eta egia esan, inbiria osasuntsua sentitu nuen Frantziarekiko, ze hemen gure herrian askoz gehiago kostatzen zaigu irudi horiek ikustea. Hau da, estatu hileta horiek ikustea. Beraz, nik jakin nahi nuke ze iritzi duzun. Hau da, nola ikusten gaitu zuen Frantziatik? Zergatik uste duzu gertatu daitekela hau. Ematen du ez ditugula gure artista handiak erabat aitortzen o aitortu nahi. Kontxo, hori galdera ez dakit. Ni gai naizen horri erantzuteko. Behar bada, nik ez dut zuen herria behar aina ezagutzen, iritzi bat izateko. Eta nola gertatzen diren gauzak. Baina zuek ere pentsatzen dut izango dituzuela artistak, antzezleak, zuzendariak, idazleak edo abeslariak ere bai. Artistak. Eta publikoarentzat garrantzitsuak direnak, Jean-Paul Belmondo bezala. Jean-Paul Belmondo garrantzitsua izan da Frantziarentzat, Frantziako kulturaren parte izan da beti. Gainera nortasun handia zuen eta publikoak izugarri maite zuen. Egia da, guri logikoa iruditzen zitzaigun ohore egitea, omen egitea, baina ezin dut zuen egoerarekin konparatu, sentitzen dut.
Beraz, orain naiz urrutiago iritsiko nire erantzunarekin, ze ez dut oso ondo ezagutzen hemengo egoera, barkatu. Zu oso famatua zara, eta horregatik argi pixkat eman dezakezu hainbat gairi buruz. Hau da, uste duzu horako proiektuak egingo zenituela hasi zinenean? Responsible, erantzula sentitzen zara. Hau da, gai garrantzitsuak ere tratatu dituzunean. Ez dakit beharra edo erantzunkizuna ote den. Baina egia esan, sistema baten aurka egitea, hau da, desberdintasunen aurka borroka egitea, hau da, nik behar bada nahiagoko nuke, hori ez egin behar izatea, hau da, behar hori ez egotea, baina nire barruan sentitzen dut beharra dagoela nire fama erabiltzekoa, eta behar bat argi pixkat emateko, eta ekintzaileak erakusteko film honetan bezala. Badakit antzezle bat edo norbait publikoak izan dezakela botere hori. Badago zerbait, behar bada betekizun bat da, erantzun bat emateko nik jasotzen dudan atentzio horri. Hau da, ez dut erantzunkizun gisa ikusten ere bai. Nire erantzukizuna, nire ogibidean, nik uste dut hauxe dela gero eta hobeto egin behar du dela proiektu bakoitzean, rol bakoitzean, baita ere zuzendari bati erantzun egin behar dio dela, eskaintzen didatenean plataforma hori nire burua ditzera emateko. Kaixo, zemuz, galdetu nahi dizuke, hau da, nola Frantziak miresten duen zure kultura, baina hemen Espainian inbidia ematen digu. Esan duzu, zuretzat garrantzitsua izan zela Oskarra nazioarteko karrera batera ireki zinelako, baina beti Frantziako zinemari oso lotuta egon zara. Eta gustatuko litzateke jakitea zer Frantziako zinemak duen indarra, hau da, zein da sekretua, ze Frantziako zinemak indar potentziala handia du munduan, beste herrialdeok ez duguna. Frantzia zinemaren herrialdea da. Hor sortu zen zinema. Eta gainera gure herriaren kultur ADN-ean dago, baina berriz ere ez naiz gai sentitzen konparazio bat egiteko Espainiarekin. Hau da, harrigarria da bi galdera hauek entzutea, egitea, eta jeloskor egotea. Nik uste dut Espainiar ekoizpena ez dela horren emankorra Frantziakoa bezala, baina zinez zoragarria duzue ere herrialde honetan. Eta hain zuzen ere, Frantzian zorionez aberastasun zinematografiko handia dugu. Eta gainera gobernuaren babesa ere dugu, beharrezkoa den babesa. Eta kultura ere beharrezkoa da. Eta beharrezkoa da bizitza ospatzea, zalantzan jartzea, mundua ere zalantzan jartzea. Eta frantzesentzat oso garrantzitsua da gure burua zalantzan jartzea, dena kuestionatzea. Eta zinemari esker, amplifikatu daiteke gogoeta hori argi dago, frantziarrei asko inporta zaiela eta interesatzen zaiela gogoeta hori egitea. Berriz ere, zinema,
kultur ADN-ean dago Frantzian. Eta galderak egitea, gogoeta egitea munduaren inguruan hori ere Frantziako herriaren ADN-ean dago. Beraz uste dut hor nolabaiteko lotura badagoela. Zorionak Marian zure sariarekin. Sari honi dagokionez eta ikusirik demoraldi zinematografiko honetan, emakume askok aitortza handiak lortzen ari direla bere lanagatik, bai Euskarrean, bai Kango zinemaldian, diula gutxi Venezian. Nola ikusten duzu hori emakumearen ibilbideari dagokionez zinema munduan? Eta zentzuk izan ziren zure referente femeninoak zineman hasi zinenean? Hain zuzen ere, duela zenbat urtetatik, emakumearen mendekotasuna publikoki jadanik mantendu ezin den zerbait da. Inoiz ez da jasangarria izan eta babesteko modukoa izan. Gaur egun mitxu fenomenotik aurrera hitzak askatu egin dira. Eta orain erregulazio benetako batera, iraultza benetako batera iritsi gara. Iraultza guztiz handi batera. Eta gainera, pozik nago bizi dudalako. Gaur egun, emakume batek ikusten duenean, dakienean, babesa izango duela emakume eta gizon komunitate baten aldetik, hori oso garrantzitsua da, babestua sentitzea. Eta emaitza da, hain zuzen ere, zenbat eta emakume gehiago izan, gero eta paper gehiago daude emakumeentzat, gehiago hitz egiten da emakumei buruz, eta aldatu egiten da begirada. Eta hainbat gauza toleratzeari uzten diegu. Gauza horiek behar bada lehen ez ziren onartzen, baina toleratu egiten ziren. Hau da, toleratu egiten zuen biztanleriak eta gaur egun, gogo eta batera iritsi gara eta kuestionatzen ari gara sistema patriarkala. Eta sistema bat non emakumeak merezi duen papera izan behar duen. Eta bilakaera oso indartsua da. Eta orain barkatu, baina ahaztu egin zait galderaren amaiera. Ahaztu egin zait zer galdetu didazun. Bai, gorratu naiz. Ze erreferentzia zenituen, emakume erreferentziak zenituen. Ederki. Ni aurra nintzenean, miretsi egiten nuen asko Greta Garbo. Nire amaren antzezle gogokoena zen. Eta horregatik film asko ikusten genituen elkarrekin, Greta Garboren film asko, ama eta biok. Eta Greta Garboren femenino maskulino nasketa horretan, horrek beti unkitu egin hau. Eta beti unkitu egin haute, oreka hori duten pertsonak, oreka bat gizon eta emakumeen artean. Nik uste dut horrela iritsiko garela nolabait adiskidetzea gizon eta emakumeen artean. Baita ere, miresten nuen Stefano Dron, Frantziako antzezle bat. Ez dakit erantzun dizudan. Bai, bazuden gainera gizonezko erreferentziak, Peter Sellers, gustatzen zitzaidan. Eta horiek dira, horiei esker zinema egin nuen. Une honetan, gainera kontutan hartuz, egin dizueten galdera zuzendariei buruz eta gaur egungo zineman gertatzen direla, gonbidatuko dut Flor Parpazon, ez dakit ondo hauskatu dudan, bera da Bigger Than Us filmeko zuzendaria. Txalo bero bat. Eskerrik asko.
eta aprobetxatuko dut okasioa galdetzeko. Filmean aipatzen da zer den armi-arma sarea, Spider Web delakoa, batek beste bati kontatzen dio gauza bat gero beste bati, eta azkenean oso urrutira iristen dena, eta filma definitu egiten du. Hau da, Greziara goaz, Malawi, Libano, Ugandara, Estatu Batuetara, Brasilea, eta ekintzaile gazteekin. Jakin nahi nuke nola izan zen prozesua, hautapen prozesua, gogorra izango zen. Erantzungo duzue ekoizle eta zuzendari gisa. Arratsaldeon. Pozik nago hemen egoteaz eskerrik asko gonbidatzeagatik film honekin. Eta garrantzia emateagatik elkarrekin zuzendu dugun film hau. Bai, hautaketa prozesua komplikatua izan zen. Eta oso komplikatua izaten da proiektu hauetan, ze denak istorioarekin hasten da. Dokumental bat, istorio bada Muhammad, Frantzian dago orain, eta filmaren jaurtiketarekin beti hori esaten du gauza bera. Gu gara egiten dugun istorioen protagonista. Beraz, garrantzitsua da guretzat pertsonak izatea, heroiak izatea, ekintzaileak, benetan sendoak beren konpromisoetan, hori da garrantzitsuena. Hau da, aukera izatea, haien inpaktua erakusteko, hitz egiteko, pertsonekin, beti ere beren ekintzen ondorioak izan dituzenak, eta hori guztia dokumentatzea zen. Oski, gu ez gaude fikzioan, dokumental batean gaude. Eta hori da frogaren tresna. Beraz, beti froga hori erabili egin behar genuen. Eta horrek beti gidatu gintuen, eta Magion eta nik hasieratik genekien ez genuela film bat egin nahi besterik gabe ingurumenaz. Ingurumena sintoma bada. Ingurumena da disfuntzio baten sintoma bat, baina arazo handiago batena. Eta hainbat arazoi buruz hitz egin nahi genuen, irekita egon nahi genuen, baina ainguratuta ere bai, ainguraketa sendo batekin. Oinarri sendo batekin oreka nahi genuen gizon eta emakumeen artean. Eta esan kostatu egin zaiguna gizonak aurkitzea, emakume asko daude. Emakume ekintzaile asko daude. Eta nahi genuen gazteria, munduko gazteriaren ordezkaria izatea. Gaur egun gazten 80% mendebaldetik kanpo bizi dira. Nahi balin badugu radiografia bat egin jakiteko zer gertatzen den munduan, gure mugetatik atera egin behar da. Utzi egin behar da mendebaldea, eta guk egin duguna zoriona izan hau egiteko. Eta pertsona hauek guztiak aurkitzeko. Lana egituratu egin dugu garapen iraunkorraren 12 helburutan oinarrituta. Eta horietatik hautatu ditugu gure iritziz garrantzitsuak zirenak bizitzaren eta heriotzarekin zuten konpromisoari dagokionez. Hor, larrialdi zentzu hori da pixkataria film honetan, harritu egin gintun bere nortasunarekin, eta esan genuen, exigentak izan behar dugu, ambiziosoak izan behar dugu, eta horregatik erabaki genuen ze pertsona erabaki eta ze borroka erabaki. Kaixo, Marion, bi galdera zuretzat barkatu ingelesez galdetzeagatik. Lehena da, zu bezalako izar bat egotea, bigger than usen, oso garrantzitsua da ingurumenaren arloko filmetan, hau da, genero gisa ere bada, dokumentalak, ezagunagoak izan daitezen. Zein da zure harreman personala, fikziozkoak ez diren filmekin, eta fikziozkoak ez diren ze film interesatzen zaizkizu. Eta beste galdera da, ikusten zaitu danean, zure rolak egiten gustatzen zait nola egiten dituzun isiltasunak. Ze garrantzi dute isiltasunak zure antzez lanetan? Edo antzezeko moduan? Beti gustatu izan zaizkit dokumentalak, aspalditik, mota guztietako dokumentalak.
gaur egungo gizarteari buruzko dokumentalak esate baterako, baita ere naturari buruzkoak, animaliai buruzkoak, ingurumenari buruzkoak, badira dokumental batzuk, gogoratzen naiz orain, esate baterako Will of the Walls ikusi nuenean, Monsantori buruzko dokumentalak, hainbat dokumental non hitz egiten zen borroka bat, aurrera eramateaz, eta lekukotza bat ematen diren dokumental horiek. Sistema hitz egiten dutenak, batzuetan sistema inhumano batean bizi baikara. Dokumental batzuk, adibidez Earthling dokumentala. Baina gustatzen zaizkitere artistei buruzko dokumentalak. Hau da musika taldeena, abeslariak, eta mota guztietako dokumentalak ikusten ditut, eta gustatzen zait ikastea. Eta dokumentalekin asko ikasten da. Horrek guztiak erakarri egiten hau. Erakarri egiten hau modu zinematografiko batean. Horrek erakartzen hau dokumentalaren generotik. Gainera, kontziente naiz, nire izena film batean jartzea, adibidez, The Floor, Floren liburua, Bigger Than Us, bere lehen filman, horrek inplikatzen du argi fokoa jartzen dela filmaren gainen, eta lehen esan dudan bezala gustatzen zait hori egitea. Baina ez dut ere erantzunkizun bat edo egin behar bat izatea nahi. Hau da gauza natural bat da niretzat. Beti ere, beti gustatu zait laguntzea, jendea babestea, maite eta miresten dudan jendea. Eta horrela egitea, kasu honetan egiten dudan bezala film bat ekoitziz, hori ere oso ona da niretzat, ze utzi egiten dit abentura zoragarri bat bizitzen. Eta asko ikasi dut bide honetan gazte hauek ezagutzea esate baterako. Gazte horiek mundu aldatu nahi dute, beraiek duten indar bikain horrekin. Eta egia esan, beraz modu egoistan ere izan dut, zenik ere etekina atera dut horretatik. Eta kostatu egiten zait beti, zientzia? Zientzia? Isiltasuna, bai. Bai, isiltasuna. Isiltasunak nire antzezpenetan. Zinemaren edertasuna da, bizitzaren edertasun hori. Hau da, zu bizizarenean, bizirik zaudenean, ez duzu kalkulatzen gure erritmoa, gure energia. Eta hori dena zinemara eraman nahi dugunean, nolabait erritmo batean sartu behar dugu, erritmoa hartu behar dugu, eta bizitzan badaude isiluneak. Eta beraz zineman ere egon behar dute. Isilune horiek askotan hitzek baino gehiago esaten dute. Hau da, isiltasunaren esplorazioan zineman benetan arrapaladazko zerbait iruditzen zait. Baina aldi berean horrela sor dezakegu mugimendua, energia eta baita ere interpretazioaren antzezpenaren sotiltasun osoa. Peter Hood, Alemaniatik, galdera bat dut lehen, esan duzu, erakarri egiten zaituela, erakarri egiten zaituztela batez ere oso bestelakoak diren pertsonaiak, zugandik oso bestelakoak diren pertsonaiak, eta beti harritu egin nau zure antzezpenak, emakumei buruz egiten duzun antzezpenak emakume langileak, esate baterako Bardem, Anaien filman, mesedez, esango diguzu nola prestatzen duzun zure burua olako pertsonaiak egiteko? Irudimena, esate baterako, da gako funtsezkoetako bat, horrelako pertsonaiak antzezteko, baina baita beste dozen pertsonai ere. Hau da, irudimena lantzea, aur baten irudimena lantzea, benetan balio handia duen zerbait da. Eta nik, zorionez, nire gurasoak, hasiera bertatik
askatasun tartea handi eman ziguten gure irudimena lantzeko. Hori alde batetik eta gero baita ere behaketa oso garrantzitsua da. Nik antzezlea izan nahi nuen pixka bat hobeto ulertzeko gizakia. Gizakiak erakarri egiten hau ikaragarri eta ezagutu egin nahi dut, oraindik ez dut erabat lortu. Pixkana ulertzen joan naiz gauza asko. Gizakien gauza asko eta nire burua gero eta hobeto ulertu. Hau da, nire barruan gehiago harakatu gero, eta beste nortasun batzuk ere harakatu egin ditut. Eta horrek ezagutza hori nolabait areagotu egiten du. Horrela, esan baditeke, nik gizakiaz dudan ezagutza. Eta bereziki, esate baterako, langile hori ez hitz egin duzu, bai, Bardem Anaien filma. Eta gainera lan egin dut beste hainbat zuzendariekin. Erakutsi didatenak gauza asko. Eta erakutsi didate gauzak begiratzen beren prisma propiotik. Eta hori ere oso interesgarria da. Hau da, zuzendariekin batera bidea egitea, bidaia horretan, historia bat kontatu behar dutenean, zuzendariak alegia, eta baita ere, harrituta ikustea zure burua. Askotan, zuzendarien ikuspegiak harritu egiten gaitu, eta prestalan horrek, prestalan hori izugarri gustatzen zait, proiektu bat prestatzen ari naizenean. Momentu horretan, barruan gaude, ikertzen, aztertzen, batzuetan, zuzendariak ondoan ditugula. Baina nolabait lan hori bakarkako lana da, barne eraikuntza proiektu bada, prestatzen ari zenean. Eta alde batetik irudimena, iruditeria, bilaketa prozesua da, ikaste prozesua. Eta ikerketa bat, gero utziko diguna, pertsonaia bat egiten, eta haren mailan egoten. Eta utziko digun indarra eta trinkotasuna ematen. Merci Marion, merci Flor. Eskerrik asko Marion eta Flor. Zuek emakume sendoak zarete, energia, inteligentzia duzue, eta hori arma bada munduan gaur egun, eta batez ere Marion aktivista da, eta beti gai hauek aurrera eramaten ditu, injustizia, ekologia. Zein da mezu garrantzitsua duzue? Hau da, zer mezu helarazi nahi diozue gizarteari, guri, eta non dago soluzioa? Florek 7 hilabetez bidaiatu du mundu osoan barrena. Filma eginez, proiektuan lan egiten, eta badakit arazo askorekin topo egin duela herrialde gatazkatsu, gizarte gatazkatsu hauetan. Ze ondorio ateratzen duzu, ze pentsatzen duzu orain? Non dago konponbidea? Zer egin dezakegu guk? Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko galderagatik. Uste dut hemen denok elkarrekin gauza asko partekatzen ditugula. Eta bereziki kultur adierazpenaren negozioan gaude. Aspirazioak proiektatzen ditugu, balioak proiektatzen ditugu, eta niretzat, nik neu, nire idazketa erabiltzen dut oso kontziente izanik. Funtsean, uste dut gure arazo guztien soluzioak ezagutzen ditugula, badakigu hor daudela, badakigu non dauden irten bideak. Baina ez dagoena da adierazpen irudikapen bat praktikara eramateko. Balio sistema bat falta zaigu. Mohamed bezala jokatzea, Marie edo Melatzi edo Winnie bezala jokatzea. Hau da, pertsona bikaino, hiek ez direla fikziozkoak. Ematen du hori dena ez dela baloratzen. Zuk zeuk esan duzu.
Magion oso konprometituta dago, eta gutako asko ere horrela gara, baina orain arte horri ez zitzaion balio ematen. Nik bizitza osoa eman dut, askotan, jendeak esaten zian, naif, pixka bada, xalo, xamarra da, eta hori dena balio sistema bada. Hau da, Magi edo Mohamed, edo melati bat, hau da, pertsonaia hoiek ikusten ditugunean, o ikusiko ditugunean eredu gisa, gauza asko aldatuko dira. Eta aurrek hala hartzen dituztenean beraz denok dugu erantzunkizun bat. Magionek asko lagundu nau. Ze argi dago, prest zegoela hondamendi askoren aurre aldera bertara joateko. Baina bazekien gogorra izan zitekela bizitzeko. Eta zure begiekin begiratzea, kamera baten filtrotik ikustea errefuxiatuak arrisku larrian ez da batera erresa. Eta egia da, nik nahi izan nuela odola eta malkoak dokumentatu, eta aurkitu ditut bi gauza, alde batetik aurkitu dut edertasuna, gizakiaren edertasuna, eta baita ere alaitasuna, eta nuen espero, inondik inora ere. Beraz, espero dut hori dena filman ikusiko dela. Hemen kontua ez da esatea arazoak ez daudela, edo esatea ez dagoela hondamendik, edo hemen kontua ez da esatea erresa izango dela edo ez, baina hemen ulertu danez, epe luzera konprometitzea horrek poza ematen digu, bibrarazten gaitu, ze eginkizun bat, zentzu bat ematen digu. Eta gaur egun bizi garen gizartean, bagia esan, ez da erresa, ez da? Hori dena sentitzea. Beraz, hau benetan lor daiteken zerbait da. Zerbait erantzi nahi nuke. Filmeko pertsonai batek memori du izena. Eta konparazioak dik egin gabe, Melati alde batetik, Melatik guraso oso kontzientziatuak zituen, hau da gizakia errespetatzen zutenak eta ingurumena. Melati horrela hasi zen. Memori kontrara bere ekintzailetza dator leku misteriotsu baterik. Hau da, ama batek hasi zuen, ama bakar batek, eta zentzuren batean ama horrek transmititu egin zion zerbait, haserreren bat, eta gero horri esker ekintzaile bihurtu zen memori. Baina esate baterako memori bere anaia ikusi zuen errefuxiatu esparru batean, eta horrela memorik sentitu zuen haserre handia, sumina, neska ugari zituen inguruan, eta indarkeria hori sufritzen dutenak ezertxo ere esan gabe, eta onartu egiten dutenak, baina memorik etzun sumin hori onartu, eta horrek asko esan nahi du, gizakiok barruan dugunari buruz. Hau da, edozein momentutan argira atera daitekena, egoera anormal eta injustu batean gaudenean. Eta filman, badira profil anitzak, oso desberdinak. Eta badira pertsonaia batzu, Mohamed eta Melati bezala, guraso ekintzaileak hasi izan dituztenak, eta nolabait, guk film honekin espero duguna da, erakustea, ekintzailetza, aktivismoa, edo nola nahi, sumina eta haserrea batek esaten duenean. Ez, hori ez da giza logika batean sartzen. Hori guztia existitzen da gutako guztiongan. Eta atera dezakegu kanpora. Eta honelako film batek argira atera badezake hori, eta gazteak inspiratu baditzake, edo hain gazteak ez direnak, edo beste belaunaldi bateko emakumeak gu bezala, zoragarria izango da, eta botere handia izango du. Bukatzeko hemen galdera bat,
Bai, aste honetan, Torontoko zinemaldian, Charlotte izeneko animazio film bat. Aurkeztu da Charlotte Salomoni buruz. Marion ekoizle ejekutiboa da, eta gainera bikoizu egiten du frantsesez pertsonaia. Zer eraman zintuen proiektua bultzatzera, ea ezagutzen duzuen David Konkinosen liburua, filman parte hartu horretik, eta zer eskaintzen du, zer ematen dio margolaria honen historiari animazioan kontatu izana. Ez naiz ekoizle ejekutiboa. Nik uste dut ahots inglesa egiten duena, bai bera dela ekoizlea. Nik parte hartu dut bikoizketan frantsesez. Eta miresmen handia sentitzen dut film hau egiten dutenen alde. Ez nuen Charlotte Salomon ezagutzen, eta bere margolaritza ezagututut, eta maiteminduta nago berarekin. Eta horregatik onartu nuen bere istorioa kontatzea. Eta animazioan da, eta margolaritza ere erabiltzea, animazio hau oinarrizkoa da film hau kontatzeko. Eta pantalla horrekin, eta Salomonen pantalla horiekin, niri naturala iruditzen zitzaidan margolaritza modu hori erabiltzea artista honen historia kontatzeko. Bere lana potentea da eta oso ederra da. Niretzat bintzat horrela da. Bueno, hemen utziko dugu.